Kaixo, gu Leire Lorea, Erik eta Jan gara, eta gaurkoan idazkera zientifikoa eta biribiltzea azalduko dizuegu. Idazkera zientifikoa zenbaki oso txikiak eta oso handiak adierazteko erabiltzen den sistema da. Horrela, datuak irakurtzea eta ulertzea errazago egiten da. Idazkera zientifikoan 10 berredura erabiltzen da, modu positiboan edo negatiboan. Positiboan oso zenbaki altuekin erabiltzen da, eta negatiboan berriz oso zenbaki txikiekin. Jarri bardeko adibidez, kasu hontan, zenbaki hau. 2,58, naiz eta zenbaki oso ola izan. Gero, koma ondoren dauden zenbakiak 10 berreduran adierazten dira. Kasu hontan 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Negatiboan berdin, zenbakia jarri eta komantz atzeran dauden zenbakiak zenbatu eta modu negatiboan jarri. 3, 6, 9. Hemen idazkera zientifikoaren adibide batzuk ditugu. Adibidez, ur-tanta baten masa 0,00006 kilogramo dira. Berdin 6 bider 10 ber minus 5 ean geldituko zen. Biribiltzea. Biribiltzea erabiltzen da gure burua erresako zenbakiak esateko. Adibidez, auto bat erortzen dugu eta 28.000 euro balio dizkigu. Eta gukoaz eta esaten dugu, 30.000 euroko auto bat erosi dut. Biribilketaren arauak. 5 baino txikiagoa bada 0tik 4 zifra mantentzen da. 5 baino txikiagoa handiagoa bada 5tik 9 goraka biribildu behar da. Biribiltzeko hurrengo zifrari begiratu. 5 baino txikiagoa bada bera biribildu. Adibidea, 915-etatik 900era. 950 zenbakia gora biribildu behar da 1000 izateko. Hemen biribilketaren eredu batzuk ditugu. Adibidez, zenbaki hau biribildu nahi badugu hurrengo zenbakiari erreparatu behar diogu. 5 edo handiagoa denez bat gehitzen diogu. Idazkera zientifiko eta biribiltzearen arteko erlazioa. Adibidez, lur planeta eta eguzkia arteko distantzia. Berez, hau da, baino biribilduta hola izango zen. Eta hau oso zenbaki handia denez, hola halko genuen laburtu idazkera zientifikoan. Espero dugu baliagarria izana, eta idazkera zientifikoa eta biribiltzea hobeto ulertzea.